Kaixo, ni Begoña Garaiko etxea naiz, 19 urte ditut 20 betetzeko. Iruñekoa naiz, hemen ikasten dut irakasletza, Nupen, Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Musika betidanik ikasi izan dut, hasi nintzen 5 urtekin Iruñeko abesbatzan. Antzerkia betidanik gustatu zait, ez naiz igual profesionalizatu ez, baina batxiller eszeniko egin nuen, gero ateratzen diren igual tontakeri edo performance guztitan pilo bat gustatzen zait parte hartzea, eskolako antzerkitan ere, eta gero goazeneri dagokionez, goazen txikitatik ikusi nuen, filma atera zenetik, azken denboraldira arte. Eta orduan pilo bat gustatuko litzaiake parte hartzea, batez ere, badelako telesai bat euskaraz, gaztei bideratua, eta olako gutxi daudez, egia da badaudela horrentzako telesaiak euskaraz, eta helduentzako programak ere, baina gazteontzako oso gutxi daude euskaraz, eta gainera iruditzen zait lantzen dituztela gizartean dauden arazo batzuk eta hauen aurkako aldarrikapenak egiten dituztela. Eta hori dela, eta gustatuko litzaiake pilo bat parte hartzea.